Orain dakago hitzaldi bat oso diferentea, gero Iñaki eta Olatz etorriko dira Ikergazteren inguruan ere zenbait kontu kontatzera, eta gero dakago sari banaketa, eta danokingo utxalo pilo bat, emozionauko gara, eta normalenean egiten duguna, baina ja beste maila batean. Hemen mailan gaude Oiatz Oiartzabal, zuzendari lanetan aritzen da Badalaben, eta elkarrekin antolatzen dugu Badalab eta UEUk ikerketa disiplinarteko proiektuen ikerketa deialdia ikertzaile gazteentzat. Eta emango diot berari lehenengo hitza kontatzeko apurbet berak zelan irudikatzen duen. Bai, ni ez naiz askorik luzatuko, labur. Eskerrik asko, Ainhoa. Esan duen bezala, adierazi duen bezala, ni Oiatz Oiartzabal naiz, eta gaur egun nabil Badalaben zuzendari lanetan. Badalab normalki ez duzu askok ezagutuko, baina, gu gera Errenterian Gipuzkoan kokatzen den hizkuntza berrikuntza laborategi bat, eta gure egitekoa da, ekarpena egitea laborategi izaera horretatik, etorkizunean euskaraz bizitzeko autua egingo duen hiztun komunitate bat, egon dein. Eta hortarako, behar dugu gaurtik ere, ez dakit ez, euskara egon dein presente gure bizitzaren esparru guztietan, eta nola ez ikerketan eta ezagutza sorkuntzan. Horregatik gaude hemen, eta zuekin lan egitea plazer badelako. Bai, horrela egin gendun apurbet konplizitatetik deialdi hau sortzearena, oindalaia baldin bada zigarren edizioa Ikergazten, ideia etorri zitzaigun Arturoren bitartez, lehenengo egunean izlari ibilizana gurekin, zergaitik ez bultzatu, eta zergaitik ez eman beste aurrera pausu bat, Ikergazte bada elkar ezagutzeko aitzaki bat, eta jakiteko bakoitzan ondi dabilen, eta beste pausu bat aurrera emanez, elkar ezagutzetik elkar eragitera, eta elkar lanetik ere, hemen sortzen diren aliantza horiek eta konplizidade horietatik, hasi zuek ere garatzen, zuei interesatzen zaizkizuen ikerketa proiektuak, eta ezain beste, sartu zaretelako talde baten, eta hori ikertzen dalako, eta gitxi gora bera gustatzen zaizue, baina, honetan ja zuen sormenetik bultzatutako proiektuak. Goiatzek esan bezala elkarlan batetik sortutakoa da, hau da, bai da egia ideia Ikergazten sortu zela, baina beste arrazoi batzuen medio eta hasi ginenean beste gauza batzuk antolatzen, sortzen dira honelango txispak baita be, eta txispa horren ondorioz irudikatu genuen zelan izango zen disiplinarteko proiektuen deialdia. Ikergazte 2023an izan zen lehen deialdia, orduan 11 proiektu aurkeztu ziren, talde ebaluatzaile badakagu, deialdian agertzen da nortzu diren, zeintzu diren irizpideak, eta horren arabera eskatzen dugu ere proiektua eraikitzea. Eta azkenean, gaur ezagutuko dugu zein izan den ikerketa proiektu horren emaitzak. Horretarako, etorri da aurrera eraman zuen ikerketa taldea. Ikerketako buru Miren Iraeta izan da, bera arkeogenetikan doktorea da, eta gaur egun dago postdoc beka batekin Lausanako Unibertsitatean, Suitzan. Berarekin batera Oiane Mendizabal egon da, Antzinateko zientziatan doktorea, eta gaur egun Pabeko Unibertsitatean dago Eusko Jaurlaritzako beka bati esker bere postdoka egiten. Eta azkenik Sofia Marcos, biologia molekularrean doktore, eta gaur egun ere postdoktora dutza egiten EHUn. Kontatuko digute apur bezelan izan da euren prozesua, proiektu honekin hasi baino lehen hau ez zuten elkar ezagutzen. Ezagutu ziren Ikergazte, uste du Ikergazten horietako bi, eta gero harremandurik edo, hirugarrena lortu edo lango zezer, kontatuko digute apur bezelan izan zen. Nahi dozuenean, Sofia, Oiane eta Miren, prest gaude. Kaixo, eskerrik asko Ainhoa eta Goiatzi aurkezpen hau egiteagatik.
Ongi azaldu duten bezala, gure gaurko hitzaldiaren helburua izango da deialdi honen baitan egin ditugun ikerketen emaitzak plazaratzea. Izan ere orain arte, izan dugu aukera eskaintzeko beste hitzaldi batzuk, batez ere zentratu direla, ze metodologia erabili dugun, zeintzuk izan diren gure estrategiak eta gaurkoan primizian erakutsiko ditugu zeintzuk izan diren lortutako emaitzak eta ze puntutan dagoen ikerketa eta horretan jarri dugu bereziki fokua. Bueno, eta guri aurkezpena eman zaigu, baina pixka bat potokabea aurkezte aldea, esan potokan lehen deskripzioak idazle, bidaiari, folklorista eta etnologon kuadernotan aurkitu izan direla, lehenengoa 1889an izanik, eta aipamen hauek ez ziren oso teknikoak. Adibidez, batek dio kuadernoetako baten, los caballos que se encuentran en el País Vasco son vivos y robustos, aunque pequeños. Eta beste batek esateu, el animal no es grácil ni el porte bello, su paso no es muy estético. Geroago baina 20. mendean, deskripzio zooteknikoak etorri ziren eta askoz ere zehatzagoak, horregatik gaur egun potokaren ezaugarriak honako hauek dira. Tamaina txikiko zaldia da, mendiko bizimodura egokitutako gorputz trinko eta sendoa du, gorputza da armeak eta laburrak, kapa beltz eta marroi ilunekoa, eta hau debaten dago, ze batzuk diote pintxoak eta gorriskak diren horiek ere potokak direla, eta zurda lixu eta luzeak ditu. Hainbat jarduetarako erabilizan den zaldi arraza da, garraio zein zamalenetan, nekazaritzan, mehatzaritzan, aisialdi eta turismoan ere, eta zenbaitetan haragitako ere bai. Baino industrializazioaren ondoren, haren lana makinez ordeztu zalako, potoken populazio asko txikitu zen, eta hala ere gaur egun potokazalei esker Euskal Herrian hedatuta dago. Arrazaren kudeaketa desberdina izan da Euskal Herrian zehar, EAN eta iparralden kudeaketa desberdina izan da, eta hori gure emaitzetan islatuko da. Asko maite dugu gure potoka, euskal identitatearekin oso lotuta dago, baina zalantzan dago zein den haren jatorria, eta hori ikertzeko ikerketa zientifikoak falta dira. Hipotesi zabalduena instituzioen aldetik, eta baita ere kaleko imaginarioan geratu den errelatoa edo da potoka Euskal Herrian paleolito garaitik dugula. Hau da, orain dela 30.000, 40.000 urtetatik. Eta ikerketa arkeozoologiko eta genetikoek diote ordea, gaur egun etxekotuta dauden munduko beste zaldi guztiak datozela Eurasiako estepetatik Don B izeneko zalditik. Eta orduan, potokaren jatorria ere seguruenik hau izango da, Don B honen arbasoa Don B hau izango da. Hori da daukagun lehenengo hipotesia, hipotesi zientifikoa. Bigarren hipotesi bat litzeke Iberiar penintsulan zabaldua zegoen Ibe zaldi basatiaren ondorengoa dela potoka, eta lokalki etxekotua izan zela. Orduan gure galdera zehatzagoa edo jatorria ikertzeko izan da. Potoka Don B zaldiaren aidea da, hau da, estepetan etxekotuzten zaldi horren aidea da. Eta pixkat haratago junezkeo, IB zaldi basati horren aztarnarik topatu dezakegu potoken genometan, gizakietan pasatzen den bezala, gu homo sapiens garela, baina badakigu azkeneko ikerketek erakutsi duten bezala neandertalen introgresio bat egon zela, eta neandertal horien zati bat ere badela gure genoman, antzeko zeo zer gertatu zen potokarekin, eta Don B izan da ere posible da IB horrek aztarna uztea potokaren potokan, oza, potokaren genoman, barkatu. Horixe, eta orduan gure proiektu honen helburu nagusia izan da galdera horiei erantzuteko metodologia bat martxan jartzea. Mirenek oso ondo laburtu duen bezala pixka bat zein izango litzatekeen egoera bat kokatzeko zer dan potoka, edo zer dakigun potokari buruz, edo zeintzuk diren ari buruzko jatorriak eta bar, deialdi hau baliatuta, hori, ikerketa multidisziplinar bat aplikatu dugu.
Ni historialari eta arkeologoa naizen aldetik, oso urrun sentitzen nintzen, Mirenek eta Sofiak egiten zuten lanetik, baina ikusi duguna da, elkarren artean lana eginda, harago iritsi gaitezkela. Beraz, metodologian ikusiko dezuen bezala, pauso edo estrategia desberdinak erabili dira. Ikerketa arkeozoologikoari dagokionez, hemen ere aipatu beharko nuke talde lan oso baten emaitza izan dela. Hau da, gu hemen 3 gaude, baina gure atzetik ere izan dugu kolaborazioa beste ikertzaile batzuena eta beste erakunde batzuena, eta ikusiko duzuen guztia lan askoz ere kolektibo baten parte da. Ikerketa arkeozoologikoari dagokionez, zertan oinarritzen da ikerketa arkeozoologiko, esan ezagun, konbinetartean, klasiko bat edo. Bueno, hau da, indusketa arkeologikoetan topatzen ditugun animalia ezurrak, hau da, hor ikusten dituzuen irudietan, kasu honetan izan dira Nafarroa Garaiko bi aztarnategitako ezurrak lagindu direnak, beraz, indusketan topatzen diren ezur horiek irudian ikusten dituzuenak goiko lanen bidez eginak, alde batetik sailkatu, haien espezia identifikatu, hau da, ze animaliei buruz hitz egiten ari garen, eta behin, zaldiarekin atxikitako ezurroiek, edo zaldiak direla identifikatutako ezurroiekin, identifikazio anatomiko bat egiten da, hau da, zaldi ezurduraren ze zatiri dagokion ezur hori, eta baita ere egin duguna da datazio karbono 14arekin eta gainontzeko estratuko materialekin datazio bat eman. Datazio horrekin batera ere eskuratu ditugu datazio horiek alde batetik izan dira karbono 14arenak, baina analisi isotopikoek baita ere nitrogenoarekin lotura dutenak beste informazio osagarria ere eskaini digute. Bueno, eta orduan, Oianaren ezagutzan oinarrituta eta paraleloki lan eginda baita, ikerketa genetiko molekularra martxan jarri genuen, eta orduan hortarako alde batetik aztarnategietan aurkitutako zaldien hortz eta metapodioetatik hortz eta metapodioak lagindu ziren, eta lagin horietatik antzinako DNA erauzi, purifikatu eta sekuentziatu zen. Antzinako DNAren degradazio maila altua izaten denez, garrantzitsua izaten da kontaminazioa ekiditea, eta hortarako baldintza higieniko zorrotzak dituzten laborategietan egiten da lan hau. Beraz, lagin hauek zehazki EHUko Biomix eta Kopenhageko Unibertsitateko Geogenetics laborategietan egin dugu. Gero beste alde batetik baita gaur egungo potxoken odol lagina jasotzeko Euskadiko Potxokazaleen Federazioarekin elkarlanean aritu gara. Odol lagina hauetatik baita DNA erauzi, purifikatu eta sekuentziatu da. Eta parte hau aldiz EHUko laborategietan eginda. Eta behin datua jaso ditugunean analizi bioinformatiko eta bioestadistikoa eraman dugu aurrera. Eta beraz, aipatu dugun bezala, helburu nagusia zen, bi denbora tarte historikoetako informazio genetikoa jasotzea, eta horrela, potxokaren jatorrira hurbiltzea. Leheno aipatu du gainetik, nola prozesua lagintzarrekin dagokion ikerketa lanaren prozesua aztarnategi arkeologikoetan hasi dela, eta hain zuzen ere guk hautatu ditugu erromatar kronologian, hau da, Kristo ondorengo lehenengo mendea, Kristo aurreko lehenengo mendearen amaieran eta Kristo ondorengo 5. mendearen tarteko okupazioak dituzten bi aztarnategi. Horietako lehena, Zalduakoa da, Auritzen kokatua, eta 2012 urteetik aurrera identifikatutako herrigune erromatarra izan zen. Zuek ideia bat egiteko, 4 hektarea inguruko hedadura duen herri bat izango zen, Pirineoak alderik alde zeharkatzen dituen galtzada erromatarraren ertzean egongo litzatekeela, eta asko baldintzatzen du herrigune honen
kontserbazioa eta izaera berak mendinguru batean kokaturik egotea. Izan ere, 900 metrotako altueran kokatuta dago Ibainetako lepoaren, hau da Pirineoak alderik alde zerkatzeko lepoaren ondoan. Zer esan aztarnategi honi buruz? Hori, hirigune baten oinarrizko azpiegiturak dauzkala, hau da, bertan identifikatu dira, termak edo bainuak, aurretik ere beste talde batek egindako lanetan nekropoliak identifikatu ziren, estolderia sistemak, urbanizazioa, balizko foro bat, eta orain aurkeztuko dugun emaitzetako lagin batzuk aztarnategi honetan kokatuak izan dira. Hain zuzen ere, azkeneko urteetan batez ere termak izango ziren aztarnen aztarna konstruktiboetan edo zentratu ditugu indusketak eta bertatik eratorri ditugu. Hemen ikusten duzue plano bat terma hauen oinplanta edo adiraziko luketena eta hor dituzue adirazita baita ere bi kolore desberdinekin non topatu diren zaldi aztarnak. Izan ere, bereizi ditugu alde batetik ikerketa arkeologiko horri esker, zaldi txikiak eta zaldi handiak. Baita ere gaineratu, aztarnategi honetan, naiz eta termen eraikinean aurkitu aztarnak, ze pintatzen dute zaldi batzuk terme batzuetan, ez dauka inongo zentzurik. Hemen esplikazioa da, termak egongo direla garai baten eraikinaren lehenengo garaian, baina ondoren abandonatu egiten da eta eraikin hori berrerabilia izango da beste funtzio produktiko batzuetan. Orduan, abandonatuko diren eremu batzuk egongo dira, lurrez estaliko direnak, bertan zaborra botako dute, zabor horretan jungo dira mota desberdinetako aztarnak eta aztarna horietan topatu dira zaldi hezurrak. Bai, hori argi esan nahiko nuke. Eta hori, beraz, adierazi behar da, zaldi aztarna horiek okupazio fasearen amaierari dagozkiela, hau da, Kristo ondorengo 3. eta 5. mende artean. Zalduako aztarnategian ez ezik, Hartziko aztarnategian ere, aztarnategiko laginak ere lagindu dira. Bi aztarnategi hauek azkenean elkarren artean komunikatuta egongo dira Galtzada erromatarraren bidez, Zalduatik 16 kilometro hegoalderago kokatuta egongo da Artzibarreko gune hau, eta orain arte daukagun datuekin interpretatu da gune hau izango litzatekela Galtzadako restop moduko bat bezala, edo atxeden gune bat, bai, batzauden oinarrizko zerbitzuak, baino ez zuen garapen hain handia izan Zalduako guneak izan zuena bezalakoa. Kronologiari dagokionez, okupazioaren aldetik antzekoa izango litzateke, eta hemen ere termak identifikatu dira, ikusiko duzen bezala berriro termen eraikinaren inguruan topatu ditugu zaldi aztarnak, baina beste eraikin batzuk ere egongo lirateke inguruan. Kasu honetan ere ikusten dugu antzeko testu inguruan topatu direla zaldi hezurrak. Hau da, berriro ere termetan, baina termak beren funtzio, aisialdi funtzio hori izan ostean. Izan ere, bi kasuetan identifikatu den dinamika bat da, nola aisialdira bideratutako azpiegitura batzuk abandonatu egiten diren eta espazio horiek berraprobetxatu egiten diren beste funtzio produktibo edo ekonomiko batzuetara bideratzeko. Adibidez, kasu honetan hemen ikusi da metalurgiara zuzendutako forja txiki bat egongo zela, aintzinate Kristo ondorengo hori 3-5. mende horretan, eta orduan badu zentzu gehiago horrelako leku batean zaldi hezurren aztarnak eta topatu ahal izatea. Kasu honetan, hori, baita ere ikusten duzu banaketa non topatu diren zaldi txikiak eta zaldi handiak. Zaldi handiak eta txikiak esaten dudanean, tailari egiten diote referentzia. Hau da, guztiak identifikatu dira zaldi heldu gisa, baina beraien neurria kontuan hartuta, estimazio bat eginda haien taila kalkulatu ahal izateko, eta ikusten da, helduaroan gutxi gora berako ze altu ere izango zuten, eta horren arabera, sailkatu ditugu zaldi txikiak behar bada balizko potxokekin zerikusia handiago izango luketenak, eta taila handiko zaldi handiak gero beste referentzia batzuk izateko. Emaitzei dagokionez, ikerketa arkeozoologikoa izan zen prozesu guzti honetan lehenengo emaitzak eskaini zituenak,
eta hemen ikusten dugu taula honetan zeintzuk diren aztarrategi bakoitzean berreskuratutako datuak edo. Zaldi espeziea normalean ez da ohikoa izaten Erromatar Garaiko aztarnategietan. Zergatik? Normalean arkeologook egunerokotasuneko bizitzarekin zerikusia duten azpiegiturak industen ditugulako. Eta azpiegitura horietan elikadurarekin zerikusia duten espezieak agertzen dira hoberen errepresentatuta. Azkenean, janari aztarnak eta elikadurako aztarnak izaten direlako bertatik gertuenak egoten direnak. Garai honetan, zaldiaren haragi kontsumoa etzen ez oso ohikoa edo erromatar kulturan etzegoen ez ongi ikusita, zaldia normalean infrarrepresentatuta agertzen da. Hala ere, azpimarragarria da, batez ere, komunikazio bideen gertuko lekuetan, baren presentzia handiagoa izaten dela, eta horregatik ere, zergatik lagindu diren bigune hauetakoak, izan ere, bi lekuek badute galtzadarekin zerikusi garrantzitsua. Gainera, hemen azpimarragarria izango litzateke, ikusten da horrela, ez, txoin, orain, agian bai. Bai? Azpimarragarria izango litzateke, ehunekoari dagokionez, nola zalduan identifikatutako ezurren 20% iristen den. Normalean ohikoena 5% inguruan errepresentatuta izaten da, eta hemen ikusten dugu zalduan potentea dela bere presentzia. Bestela, hemen ikusten duguna da ere, ze beste espezie identifikatu diren aztarnategi bakoitzean, eta zaldiak presentzia mugatua dauka, eta beti bietan patroi berdintxua representatzen da, nola elikadurara bideratutako bai behiak, obikapridoak eta txerriak diren presentziarik handinetarikoa dutenak. Beraz, honekin guztiarekin, eskuratu genituen banakako kopuru minimo datu batzuk, zalduako kasuan 7 individuo eta hartzikoan 3, eta hemen ikusten dugu baita ere errepresentazio bat, zaldiaren eskeleto edo zurdurarekin zeintzuk diren topatu ditugun aztarnak. Gehienak, eta gero ongi esplikatuko duten bezala, ADN analizitarako baliagarrienak izan direnak, hortzeria piezak izan dira, baina baita ere topatu da metapodioak eta femurrak ere. Eta hauek asko lagundu digute, gero kalkulatu ahal izateko zein izango zen zaldiaren altuera taila. Aintzinako lagin hauei egin zaien beste analisi bat isotopoena izan da ere. 2 analisi isotopiko desberdin egin dira, alde batetik karbano 14arena, kronologiaren galdera erantzuteko, eta kasu honetan lagindutako kopuru guztiari ezin izan du diogu aplikatu, aurrekontu muga dela eta, baina, behintzat gerturapen txiki bat egiteko, emaitzak nahiko positiboak izan dira. Izan ere, lagindutako 3 laginak, kristondorengo 3 eta 5. mendetako kronologiak eman dizkigute. Eta horrek, ahalbideratzen digu, behintzat 3 zaldi hauek momentu berean izan zirela baieztatzeko. Horrek, konparaketak egiterakoan ezin dugu egin 200 urte tarteko konparaketa bat, baitzik eta garai beretsukoak baldin badira, dinamika berekin lotu ditzakegu, eta hori nahiko positiboa izan da. Bestalde, beste analisi isotopikoak egin direnak, izan dira nitrogeno 15arenak, eta hemen ere emaitzak nahiko mugatuak izan baldin badira ere, badago detaile bat, behar bada deigarria izan daitezkena etorkizuneko datuekin kontuan hartzeko. Izan ere, taila txikiko 2 individuo lagindu dira eta taila handiko bakarra. Eta kasualidadea ez dakigu kasualidadea den edo zerbait adierazten duen, taila txikikoek emandako baloreak altuagoak izan dira taila handikoarekin alderatuta. Honek ireki egiten du hipotesi bat, ea elikadura zaldi txikien eta handien arteko elikaduran desberdintasunen bat izango ote zen. Izan ere, pixka bat horrekin elikadurari buruzko datuak ematen dizkigun isotopo analisi bat da,
eta ate hori iriki du, baina laginak oso murritzak dira, eta beraz, etorkizuneko emaitzetan kontuan hartu beharreko puntua izango litzateke. Bueno, eta antzinako deneari dagokionez, 16 hezur elementu laginkatu genitun, 18 hortz eta metapodio bat. Hortzetan eta hezur petrosoa edo deitze zaion horretan konserbatzen da DNA hoberen, porosidade gutxiago duenez, odol jario gutxiago eta bakteria gutxiago, eta DNA bera zatitzen duten edo fragmentatzen dituzten mikroorganismo hori gutxiago daudelako. Zoritxarrez, alere, sekuentziatutako DNA horretan zati handiena lurreko mikroorganismoak izan dira. Honi deitze zaio, esaten dugu, DNA endogenoa dela 0 eta 2,60 artekoa. Honek esan nahi du, sekuentziatutako sekuentzia guzti horietan zaldiaren genoma topatu dula 0 eta 2,5 inguru hortan. Sekuentziatutako beste guztiak dira lurreko mikroorganismoak. Eta orduan, eta hori izan daiteke arrazoi desberdinengatik, baina arrazoi nagusietariko bat izaten da lurraren pH-a nahiko azidoa bada DNA bea izorratzeko edo aukera gehiago izaten da. Bueno, naiz eta datu mugatuak izan, zaldien sexu genetikoa determinatzeko gai izan gara, eta hemen interesantea da, bai zalduan eta baita hartzin ere, hartzen emeak topatu ditugula. Eta baita zaldi txiki zein handietan ere. Eta honek garai hartako zaldien erabileraren inguruko informazioa ematen digu. Kasu batzutan izaten da aztarnategi batzuetan bakarrik zaldi harrak topatzea, edo zaldi emeak edo bietatik. Eta hemen badakigu behintzat, galtzada hauetan bietatik topatu ditugula. Ondoren, gaur egungo potxoken laginketarako, Gipuzkoako eta Lapurdiko ustiak eta guneak aukeratu genituen, izan ere erkidegoan eta iparralden potxokaren kudeak eta desberdina delako. Mirenek esan bezala zarreran, helburu desberdinetarako erabiltzen denez potxoka, estandarra razial desberdina dituzte. Eta orduan guztira, 25 potxoka lagindu genituen, eta horietatik ahaideak ez diren 15 individuo sekuentziatzera heldu gara. Orduan, datuak jasotakoan egindako lehen analizia izan da, benetan baieztatzea, ahaidetasun maila erik ez dagoela haien artean, eta orduan hemen bero mapan ikusi dezakezuen bezala, konparatu ditugu binaka individuak esnipetan oinarrituta, eta kolore hotzek erakusten dute ahaiderik ez dagoela, eta kolore beroek ahaidetasun mailaren bat dugula. Eta orduan, orokorrean individuak haien artean ez daukate ahaidetasunik, baina salbuespen batzuekin badaude bi bikote, krema kolore batekin irudikatuta, hirugarren mailako ahaidetasun bat erakutsi dezaketenak. Eta badaukagu baita, eme bat, besteengandik askoz gehiago urruntzen dena, kolore urdin ilunean dagoena. 10. potxoka deitzen diogu. Eta, behin konfirmatuta ez dagoela lehen ez bigarren mailako ahaidetasunik indibiduen artean, ikusi dugu, jakin nahi genuen, ia iparraldeko eta erkidegoko kudeak eta desberdintasun horrek eragina daukan distantzia genetikoan, eta PCA honetan kromosoma autosomikoetatik lortutako esnipak erabili ditugu individuoak haien artean erlazionatzeko, eta ikusi dezakezuen bezala, Gipuzkoako eta Lapurdiko individuak banandu egiten dira, eta naiz eta FST balioa baxua izan, egia da orain arte potxokak mikrosateliteak aztertzen, mikrosateliteen bidez aztertu dira,
eta lan horiek erakusten duten balioa antzekoa lortzen dugu. Orduan, desberdintasunak egon arren, ez dira nahiko ahulak dira. Eta gero, homozigozitatea aztertu dugu baita, azken finean pottoka populazioak populazio gainbera garrantzitsu bat jasoa zuen orain dela urte batzuk, industrializazio garaiaren ondorioz, azken finean landa, nekazal ingurua baita teknologia ezartzerakoan, pottokaren nekazal munduan zeukan funtzio hori galdu zuen, eta orduan, homozigozitate portzentaia ezagutzerakoan, ikusi genezake, zein den populazioaren osasuna dibertsitate aldetik, eta egia da ez daudela desberdintasun ezangarriak Lapurdi eta Gipuzkoa artean, baina mikrosateliteekin egindako lanek baino portzentai altuagoa erakusten dute, baina izan daiteke baita teknologia desberdintasunagaitik izan ere mikrosatelitea erabiltzerakoan gune gutxi kontuan hartzen dira eta aldiz genoma osoa sekuentziatzerako orduan informazio gehiago daukagu. Desberdintasun horietan sakontzen baita ikusi dugu badaudela SNP batzuk jausten direnak justu zenbait genetan eta usaimenarekin, immunitatearekin eta proteinen arteko erregulazioarekin erlazionatuta daudela. Eta nahiz eta datu preliminarrak izan, zantzu batzuk ikusten, populazioaren inguruko zenbait ezaugarri ikusteko gai izan gara. Eta nahiz eta izan kromosoma autosomikoekin banatuta agertzen direla Lapurdi eta Gipuzkoako populazioak, DNA mitokondriala aztertu dugu baita, ikusteko ia gure populazioan zein den jatorria matarra eta ia jatorria matarrak desberdina dire baita Lapurdi eta Gipuzkoako laginen artean, eta kasu honetan ikusten dugu 3 jatorri izan ditzakegula gutxienez, baina 3 amuan komuna direla, erkidegoko eta iparraldeko populazioetan. Pixkat, homozigototasun hortara itzuliz, homozigototasunak, Sofik esan duen bezala, odolkidetasunaren, populazio historiaren da ezaugarrien hautaketaren inguruko informazio ematen digu. Eta pixkat, hori azaltzea aldera, homozigositatea da, individu batean denearen bi kateak berdin-berdinak direnean. Orduan esate dugu, homozigositatea dugula. Eta normalean hausaz gertatzea oso zaila da. Baina organismo horren bi gurasoak aikidetuta baldin badaude, aukera gehiago duzu homozigositate edo genomaren zati horiek berdinak direla topatzea. Eta honela, individu askoko populazioek homozigototasun baxu erakusten dute, eta Sofik esan duen bezala, botila lepo bat dagoen garaian, individu gutxien arteko gurutzaketak ematen direnez, homozigositatea areagotu egiten da. Horrez gain, homozigositatea garrantzitsua da ikertzea genomaren zehar, ez? Genomako zati batzuk oso homozigotoak direnean, esan nahi du, zati horiek justu hautatuak izan direla. Komenizaizkigun zenbait ezaugarrirekin lotuta daudelako, adibidez tamainarekin, pottokan kasuan segurazki, oraindik ez deula zehatu, baina segurazki tamainarekin harreman dute egongo dira genomako zati horiek, edo izateko erarekin ere, ez, etxekotutako animaliaia guztiek erakusten dute lasaiago izatera behartzen dituzten gene horiek edo hautatuak izan direla, ez? Asko zerrexago dalako haiekin moldatzea. Eta, bueno, analizi horietan ari gea, eta hemen ikusi ditzakezue zaldiaren, guk
sekuentzatu dituzgun zaldi horien kromosoma guztiak, eta kromosomako zein zatietan topatzen dugun homozigositate hori. Eta ikusten baduzue, genomako zati batzuetan, barra gorri hori edo altuagoa dela esan nahi du, segura asko zati hori hautatua izan dela, edo beste zerbaitengatik justu pottoka askoetan, homozigositatea topatzen dugula genomako zati horietan. Orduan guain, tokatzen zaiguna da ikertzea, barra altua ikusten dugun zati horiek, ze gen mota edo zehatzen duten, transkribatzen duten. Eta, bueno, ja pixkat bukatze aldera, orain arte egindako lanaren ondorio nagusiak edo honako hauek dira. Bai hartzin eta bai zalduan zaldi txiki eta handiak topatu ditugu, eta karbono datazioak eta estatigrafiak garai bertsukoak direla diote. Naiz eta datuak oso partzialak izan, badirudi tamainaren arabera elikadura desberdina izan dutela. Orokorrean bi aztarnategitan dena konserbazio maila nahiko kaskarra da. Eta gaur egungo potokei dagokionez, odolkidetasun gutxi ikusten dugu. EA eta iparraldeko populazioak genetikoki bereizgarriak dira, baina honek ez du esan nahi bi populazio desberdin direnik, baizik eta segurazki lurralde antolaketagatik gurutzaketa bananduak izan dituztela zenbait urtetan, eta naiz eta bi lurralde horietako potokak bereiztu, badirudi zaldi guzti horiek badutela jatorri amatear amankomunak dituztela. Hau da, emeak behintzat erabili direla bi lurraldetan, eme berdinetatik datozela. Eta, bueno, ikerketak gertatzen den bezala, proiektua amaitu den arren, guk honetan jarraituko dugu, eta urreko pauzu bezala jarri dugu alde batetik antzinako laginen azterketarako beste aztarnategi batzuk identifikatzea, beste garai batzuetakoak, ia zaldi hezurrak kalitate honean dauden eta sekuentziatu daitezkeen, beste tarte historiko batzutako antzinako DNA jasotzeko, eta gaur egungo pottoken genomekin aipatutako analizi biostatistikoekin jarraitzea da ideia, baina baita ere beste antzinako eta gaur egungo zaldi eta poni populazioekin konparatzea, haien artean donbi eta ibe gehituta. Gaude, elkarrizketan gaude zaldiaren etxekotze prozesua ikasi duten, ikertu duten beste ikertzaile batzuekin, eta ideia da ikustea beste leinu genetiko batzuekin konparatuta gure pottoka non jauzten den, ez da? Eta amaitzeko eskerrak aukera honen gaitik, ikerketa lerro berri bat hasi dugulako, eta eskerrak baita sareari, esfortzu kolektibo honi esker lortu dugulako hau guztia baita ere.